Aske naiz isilpean irriat, begietan ilusio, lainoetan itxututa amildegi ertzean. Barean, den ostean, ekaitzat, dator bero, aurrez aurret, ikustean, barnesuak, itotzen hau berriro, zenbat negar, ta zenbat bin, ta zenbat gau, doen barik, zenbat musu, eman gabe, zenbat malko, maite zaitu dalako. Zaminduta, gorrotoz betetzen nau, zenbat negar, ta zenbat min, ta zenbat gau, doen barik, zenbat musuk, eman gabe, zenbat malko. Isilpean irriat, begietan ilusio, lainoetan itxututa amildegi ertzean. Zenbat negar, ta zenbat gauetan urdinena, eta ez dut oroituko nor nintzen ez nire izena. Polbora usaia metaforatik banatzean, gure errealitatea bilustean. Urtarrila, uda berriz, bete nahi dut, behin da berriz, ta sekulat, itxiko ez diren leiotatik ies egin. Hondartza gabeko itxaso eskutuen gizan, ez dut inora ezean guretzat denborarik izan. Berandu egita egi guztiak aitortzeko, baina aukera bat dugu barre egiteko. Inoiz amestu bako lurre
sekula itxiko ez diren leioetatik ihes egin. Area eta denborak bidea estaliarren ziur aurkituko dugu geroa batera bagaude. Gelditu gaitezen beti gaua balitz bezala, berriz biluztu gaitezen, maitatu gaitezen. Gelditu denbora eta eramango zaitu kate guztien gainetik, inoiz amestu bako lurretara, zergaitie garraintzirik ez dutenetara, izan bako izarretara, argitu nahi ez duten gauetara, gau urdinetara, gau urdinetara. Bueno, ze txapelketa irabazi du Etxetxipia gaznategiak? Hau ituna txapelketa da Londresen, hangaten dire mundu guztiko 10.000 alimentu jateko eta eratekoa. Eta hor egiten dire, badaude 6 hilabete petatzaile batzuk, eta horretutena da aukeratu saridunak bat, 2 eta 3 izarrekin. Eta guk atera dugu 2 izar. Eta aurten da World Cheese Awards horiek Donostin dire, eta horret ere aurkeztuko zate, edo nola, ja animoki. Horret ere bai, bakarrik hor dire bakarrik gaznak. Hor dira mundu guztiko gaznak, eta guk irabazi duguna da mundu guztiko baino jateko eta erateko narteaz. Bueno, eta ze suposatzen du horrek zuendako? Bueno, hori da lan guztia iniko sari bat, ez? Seinale bezala lana ongi egiten ari garela eta indukula, edo. Baldakin hor bereizten, zerua eta inpernuan, nor dagoen sufritzen eta nork daukan errua. Ta baldakizu zuk bereizten, malkoen arrazoian, sentimentuen zergaitia, bakoitzaren egia. Boteratxuen armak eta etorkinen gozea, ta baldakizu zuk bereizten, hitz bakoitzaren zentzuan, inoiz galtzen ez dutenen aurpegi faltsua. Eta izilik egotea errezagoa da, taien gurpilean sartzea hain osoa da, eta zailena ametxez egitea, geu izan da aurrera eginez gure bidea.
nahi dugunaren pixua, dena dutenen amorrua, esku gutxen ameztua. Gauzak aldatzeko beharra, zerraiak bidean, begiak ireki behar dira, kolpeta kolpe artean bidean. Gauzak aldatzeko gogoa, mina zaurietan, begiak ireki behar dira. Gure bidean, gure bidean, gure bidean, gure bidean. Herrik uste zinontan, itzalekin jolasten, neu izaten saiatzen, giroa margosten, nire zintasun denak, behin da berriz kantatzen, egun sentia, urbilau sentitzen. Ez dugu berdin kontatzen historia, zaila da ulertzea bestearen egia, baina kantatu nahi dut zapalduen olerkia, estalita duten samin guztia. Oe gutxei, amaren malkoei, lapurtzen diguten denborari eskorari, burdin hotxei, aitaren beldurrei, sufritzen dugunoi. Txikitatik entzuten, zer izan behar garen, indarrez inposatuz, zer maitatu behar den, baina kantatu nahi dut zapalduen olerkia, estalita duten samin guztia. Lagun minei, bakardadeari, bizigabe utzitako une bakoitzari, izan zirenei, gaur garenari, izango direnei.
jarraitzeko, bakarlarekin jarraitzeko ere, Mañoli ikusi dute sopranoa, lehen zunbildarra etorriko zaigun esaka nola Salvador Arriola berak abestuko digu guztioetak ezagunaren baratzen. Eta horren ondotik, Maitia Nuntzira, hau ere iparraldeko doinua dugu. Berez ezen ezagunegia, baino, batez ere Jose Uruñuelak egiten horurako, Maitia Nuntzira, Jose Uruñuela la compuso para la cogió, la armonizó para el coro y fue entonces cuando se hizo famosa. Eta hori eskeniko ditu. Baratze bat, Salvador Arriola bakarrekoakin, eta Maitia Nuntzira.
emanaldi txikioneri bukaera emanen diogu, eta hortarako ilusito doinu aukeratu dugu, arrazoi hau nintzaude, doinu hau hemen abesteko. Bata ingurukoa dugula, melodia de ilusito, la última hora que cantaremos es de Vera, de una danza de las 10 maquidanzas de Vera, proviene de allá. Baina ez hori bakarrik, jaso zuena Aita Donostia izan zen. Eta Aita Donostiak bere hemen Ekaruzko, institutuan Ekaruzko monje etxean egontzen urteaietan jaso zuen, bera folklorista handia izan zen, kompositore zain, hemengo melodiak bildu zituen, eta Ilusitonen gainean obra koral izugarria sortu zen. Fue el padre de Donostia en su estancia en Lecaros cuando Ilusito le adaptó a los coros, pues que además creó una gran obra sobre la pequeña melodía. Ilusito. Ilusito izan eta laugartu, gure sitoaren amanok jaundu. Ilusito izan eta laugartu, gure sitoaren amanok jaundu. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Kurra egin dion atetik, atetik. Rakukurruku egin zatan eltzetik, eltzetik. Kurra egin dion atetik, rakukurruku egin zatan eltzetik. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 pentsatua genuen eta prestatua genuen kontzertutxoa, men emateko, leku politontan. Normalki beti ekartzen dugu kanturen bat tartetan, bazpa, horrezku maten prisa ongi dituzienik, euririk ez du hasi benkin orainik, eta bat abestuko dugu. Hauxe denentzat ezaguna dena, egoak edo txoria txori. Mikel Lauaren kanta hori, iparraldeko domerkek harmonizatua. Mañana
la la la